heldu dira Euskal Herrira, Txinan egindako makina hoien bitartez, maskarak egitea posible izango delako. Maskaraz aparte, hau da, babesteko neurri bat da maskarillena, baina horretaz aparte, pantailak ere, esate baterako botikari askok erabiltzen dituzte gaur egun, pantaila moduko batzuk. Bakizuen non egiten diren? Besteak beste Gernika inguruan, Maier kooperatiban, Kemen Goitiendia kooperatiba honetako kidea da. Kemen, Gabon! Apa, kaldo, Gabon. Kemen, zuek normalean autoentzako piezak egiten zenituzten, baina gaur egun, koronavirusa dela eta pantailak egiten ari zarete, ez da? Bai, hola da, oindala hilebetea seginen, eta atzo bertar arte, ibili gara dalekete pego. Dalekete pego? Pantailak egiten, bai. Kemen, zenbat egin dituzue? Gutxi gora bera? 80.000 bat ale. 80.000. Komentatu duzu atzor arte, jarraitzen duzu pantaila horiek egiten edo? Printzipio zoin produkzioa ikusi behar dugu apurtxo base beharri zein gehiago dauen, osakidetzatik aparte beste eragile pilo bateri entregotaguz, eta ikusi apur base beharri zen dauen, koordinazioa apurtxo bat ondo lotuteko. Hori galdetu behar nizun, banaketa zein lekutara bidaltzen dituzu edo bidaltzen dira zera pantaila horiek? Egi esan da gu ekoizleak gara, eta indugune da hasiera baten zuzenean osakidetzari heldu arazi, boroan dauen biltegi handi batera. Da gero osakidetzan behar izenak apur bat asetzen hasi ginenean ikusi genduen alboko beste eragile askotan, nagusien residentzi, elkartez bardinetan behar izena egoala, eta mankomunitatean bitartez, koordinau ginen, beste behar izena dagoen leku askotara heldu arazteko, ez? Kemen, eta autoentzako piezak egitetik, zera pantaila hauek egitera, koronavirusaren kontrako pantaila hauek egitera, nola edo nori okurritu zitzaion? Egi esan da osakidetzatik ipin izien gugaz kontaktuen. COVID-19 krisi hau baino harina eukin izen dugu hartu emona. Pediatria onkologikoko guritzetako arduradunekaz, beste proiektu lan elkartasun proiektu batzun konture. Da, ari komunikazioari horreri tiraka, eskakizune luzetu eskuenia kapasak izango ginen, osasun zerbitzuetako profesionalentzako babesak ekoizteko. Da, talde multidisziplinar bat sortu genduen eta ikusi gendunean faktible zala, buru belarri pini ginen. Zuentzako zer suposatu du honek? Esan nahi dut, ezoiko egoera batean, imaginatu, Maier gainera oso inguruan eta Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo oso importantea da eta ezaguna da kooperatiba. Zer suposatzen du kooperatiba honentzat, batean autoentzako piezak egitetik oin horrelako ekimen bat egitea? Egi esan da guretzako aukera oso polite, lagunduteko krisi honetan. Eta azkenan inderrak bateratutean esaten dugunean, honek emote zuen aukera, lehenengo lerroan dauen jente antxako, babesak ipinteko aukera. Eta beste alderdi batetik bai, erakusten dalako, gaur egungo gizartean, olako alderdi edo ikuspuntu kontrajarriek uztartu aldiela, industria eta ekonomia eta kohesio soziala eta elkartasune bateratu aldiela. Importantea da, egiten duzuenagatik eta komentatu duzuen hausnarketagatik, baina batez be, laguntza ematen duelako, ez? Orain gauden egoera honetan, bentsat koronavirusen aurka egin ahal izateko. Horregatik eskerrik asko Maier kooperatibari eta zuri ere, Kemen, gurekin izateagatik, gure balkoi honetara olbertzeagatik. Segure.